En la Spotifyan. We be lying. Oh my goodness gracious, that got mangled up. Russen. Gabon. Gabon Lagunak. Se modus saudete. Nika Skotnes. Ser modus. What's up, Yon? Ser modus. Ondo? Gabón. Agur. Si no hay nadie, agur. Noski, agur, chao. Vete ya. Hombre, eres el primero. Justo a tiempo. Llegaste a la hora. Los otros estudiantes veranduan daude. Veranduan daude. Tú eres, ¿cómo se llama el teacher's pet, euskeras? Como la mascota del profe. Verandu daude. En todo soy el primero, Noski. Bye, badakit. ¿Sabes euskera, Montserrat? Bye, euskeras hitz egiten dut. Eta zu, euskeras hitz egiten dut? Zu eres handiagoa Sara Irati. Tú eres más grande que yo, Irati. Jaraitu nazazue. Sígueme, por favor. Estoy aprendiendo euskera. Soy estadounidense. Vengo de... Bueno, nací en Nuevo México, pero me crecí en Utah. Y ahora vivo en Donostia. Hemen dago gure jokoa. Geueko jokoa hemen daude. Bai. Zenbat. Hogeita 2 minutu falta dira hobetzeko. Azteko barkatu. Zen. Gabon, Eider, zen moduz. No entren más trofeos, bai, badaki. Irati, mi esker ni jarraitze gatik. Iritzi bat zuretzat. Iritzi nongoa zara zu. Zer gehiago hemen dago. Montserrat, nongoa zara zu. Jarraitu nazazu, mesedez. Nire euskara ikasten laguntzeko. Estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Mexiko berrien jaio nintzen eta Utah eta Texasen hasi nintzen. Duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Orain Donostian bizi naiz, euskaltegian nago, hau da nire bigarren ikastuerte euskaltegian. Musikarien naiz zer gehiago. Galder, jazadezu nahi badazue. Bai. Eta orain, falta 24 minutu dira. Azteko gure gauero jokoa? Our nightly game? Gauero jokoa? Sofia dago, asko gustatzen zait. Nola esaten, Emma txakurra zara, oso polita da, loreakekin. Oso ondo. Irati oso ondo dakizu euskera, mi esker, zua euskaldun zarra zara? Irati, eta nongoa zara zu. Fan de Lucía del Puerto, mi esker, kaixo, zer moduz, ongi etorri. Zer moduz lagunak. Ongi etorri kaixo skoten zuzenean. Ni kaixo skot naiz, estatu batuarra naiz. Gauero zuzenean bat egiten ari naiz. Euskara ikastera. Euskal Herriko musikarekin, bueno, euskarazko musikarekin ikasten ari naiz. Bai, noski, batzuetan euskara zaila da, baina badakizu, horrelakoa da bizitza! Boi! Eta hau da nire zuzenean. Musika jarri mesedez. Zer entzun nahi duzu, Maier? Zerako honore entzutea norbait euskalduna ez dena horrela euskara hitz egiten. Segi horrela, Martina, mi esker esateagatik. Ta mi esker animoen gatik. Jarraitu mesedez, jarraitu nazazu mesedez nire euskara ikasten laguntzeko.
asko laguntzen dit. Zerbait berdin berezia daukagu nire zuzenean. Oraintxe, aste honetan ez, baina datorren astean zerbait berria egiteko dugu. Nola esaten da guests? Konbidatzeak, musical guests, daukagu. Zango dira, nire zuzenean. Nola esaten da, we will have music guests on my show. Yeah. Gonbidatua. Mila esker Scott fan, zer moduz malen. Gonbidatuak dira nire zuzenean. Gure lehen gonbidatua zuzenean La Chama izango da. La Chama talde oso cool. Cool dira. Mi esker Naiara. Eta hementxe zuzenean egongo dira nirekin. Eta egingo dugu bere musika buruz. Eta entzuteko dugu bera musika elkarrekin. Eta eksplikatuko didate zer esan nahi du bera letrak. Mi esker nire erraitzeagatik Lei, iritzi bat zuretzat. Benetan oso cool zara Lei. Baina bai, gauero, 10:00 zuzenean bat egiten ari naiz euskara ikastera. Bueno, musika nahi badazu ezta? La Chama, goazen! La Chamarekin hasten ari gara. Yes! Turn this goofy stuff off. Goazen! Zez zaudete? Ondo entzun didazu? Entzun didazue? Joko berriak daukagu. Gaur. Eta posten naiz horregatik nire lagun. Joko batzuek, berri batzuek egin du guretzat. Ban gore eta mi esker. Non dago. Eider. Lagundu mesedez. Eider nire moderatzaia. Gore eta mesedez, how do you do that? Hala. Mi esker. Ciao. Bye. Hau da maitezuneko klasea, maitezuneka zuzenean. Eta nire zuzenean politika buruz ez dugu hitz egiten. Bueno, batzuetan Palestina eskatu esan dut. Horregatik hau da garrantzitsua niretzat. Baina aparte de eso. Brujno! Mila esker nire jarraitzeagatik zer moduz lagun. Yes. Eta zer moduz nire ahotsa maia en cuanto a la música, ondo ala ez? Entzun didazue bai ala ez? Irati, mi esker, Noa, mi esker nire jarraitzeagatik, olatz, mila esker! Ongi etorri lagunak! Beraz, zerbait ikurri behar dut. Bueno, gaur, Maian Moisen, mi esker ni jarraitzeagatik. Norbait, kaixo, Gabon, nire infusioarekin prest nago. Nor daude. Euskadi, Mekeben Zotz, Sabino Arana, Epe, Usher Malen, Chaha, Malen, Leire, Maider, Olatz, oso ondo, Amar jokalariak daude. Durango, ongi etorri, Tigre Sala,
Okay. Aste honetan arrero asteroko irabazleari sari bat emango diot. Beraz, astean zehar zenbat eta gehiagotan irabazi, orduan eta okera hobeak izango dituzu asteko irabazlea izateko. Zure izena jarriko dizut nire gurpilean irabazten duzun joko bakoitzeko. Bertan egon behar duzu irabazteko. Así que, barkatu nire euskera pixka bat ikasten ari naiz. Pero para deciros, cada vez que ganas pongo tu nombre aquí durante la semana. Larunbata y Gandia es. Y cuantas más veces que ganas, más oportunidades, chances que tendrás para ganar para ser Azteco Txapelduna. Usher! Tajajajash! Mi esker ni jarraitzeagatik. Eta Juanelo Laurogeita sortzi gure txapalduna izan zen joan den astean. Eta aste honetan nor izango da gure irabazlea. Guazen, hori da. Zenbat denbora. Bueno, 15 minutu falta dira. Bueno, zer pentsatzen duzue, Kalifornian? Zu asko daude, ez da? Flipa, beldurria, Kalifornian. Climate aldatua, nola esaten da climate change. Klimata datua berdin, zuzenean da, benetan da. Zuk bakauzu, no? Eman, listo. Noa, begira, hemen. Ama bost minutu falta dira. Jende asko etorriko dira. Beldurgarria da, bai. Klima aldaketa, beldurgarria eta benetan da. Español, dice Alberto Fuentes. Bienvenidos Alberto y Fuentes. ¿Cómo está, amigo? Gracias por sus ganas de aprender euskera con nosotros. Todos están bienvenidos. Es un indirecto de amor y de amistad. Aquí todos aprendemos. Yo soy Euskaldun nuevo. Euskaldun berria naiz. Eta euskera ikasten ari naiz. Eso quiere decir que estoy aprendiendo euskera. Soy estadounidense. Nací en Nuevo México y me crié. Mi castellano es más o menos. Un día mi euskera será mejor que mi castellano. Baina duela hogeita bi urte Kadizen bizi nintzen, eta nire abizena Zúñiga euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta orain Donostian bizi naiz euskara ikastera. Zergatik? Euskaraz bizi nahi dut eta... Nire aita Mexikokoa da, ere nire mai eta nire ama Eskoziakoa da. Zike mezkla nahi, soy mezkla bat. Baina nola esan dio jarabe de palo, la pureza está en la mezcla. Y estoy muy orgulloso de mi diversidad, la diversidad que tengo. Baina benetan, noiz hasiko da Jutan, zuzete, jarraitu nazazu, mesedez. Bai! Lagunak, gaur, nire helburua da 4.000 jarraitzaia, begira. Non dago, beste helburua. Ia, nor izango da nire 4.000 garren jarraitzaia. Here, let me put another one on here. Goal. Follower goal, bye. Juan behar zarra inauterietara, bai. Tolosan, bai, pentsatzen bai. Zergatik, zu malen? Zu izango zara?
Zenbat jarraitzai falta dira. Zortzi lagunak. Zortzi jarraitzaia falta dira nire helburua. Entzat, begira hemen dago. Ok, hemen dago. Si logramos 4,000 seguidores, me pongo otra cara. Para celebrar. Baina interesgarria da la chamaren musika norteña bezala. Aierta gire mia esker ni jarraitzeagatik, zuzete mia esker ni jarraitzeagatik, irintzi bat zuentzat. Mereziote benetan. Freaking tan. 6 jarraitzaile falta dira. Oso ondo. Eta gure jokoa hasteko 11 minutu falta dira hasteko. Hori da, zer da, nor da. Basque Family Trips. Hori da. Guys, go follow Basque Family Trips. Jarraitu mesedes. Basque Family Trips, mesedes. Big shout out to those guys. Mia esker ni jarraitzeagatik Basque Family Trips, irintzi bat zuretzat. Eider, Gareth. Eider bezala partekatu nire zuzenean mesedez, jarraitu nazazue. Laster azteko dugu nire jokoa. Gaur hemen nago, euskera ikastera. Atopean nago euskerarekin. Gaur hitz egin dut norbaitekin, eta esan dit, baina zer ikaguria da, irakurgaria da zure euskera. Irakurgaria? Surprising, asombrosa. Bergara, 2023 mila esker ni jarraitzeagatik. Kahoot aplikazioa da. Eider, eksplikatu alduzu Magomedentzat, mesedez? Scott, 3 jarraitzaioa eta ja. Abai? 2 jarraitzaile falta dira. Eta aldekatuko? No. Konoce, I will change. Ah, man. My brain is waking up, guys. Nire aurpegia. Aldatuko nire aurpegia. TikToken. Alright, I gotta get my book out. Just warming up. Aldatuko nire aurpegia. Okay. Oso, ondo, Lord. Ongi etorri Magomed, ongi etorri Scott. Sigor, zer moduz lagun. Gabon. Sigor irabazle izan zen atzo zuzenean. Jarraitu nazazue eta partekatu nire zuzenean zure lagunerekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin, eta sobre todo zure atsairik txarrenarekin. Zergatik, maitasunako zuzenean da, eta spread the love, guys. Bruno, ongi etorri. Bueno, 8 minutu falta dira. Eta 2 jarraitzaia falta dira. Niri helburua lograr. Eder, nola esaten da lograr. Erromeria. Lograr. Lortzeko, come on. Mira esker mire esker norbait. Sigor. Badakizu, ya sabía lo que quería decir. Lortzeko. 2 jarraitzaia falta dira nire helburua lortzeko. Eta nire aurpegia aldatuko dut. Bai? Gabon! Noiz emango duzu astera. 7 minutu, mira. Hemen dago nire timer.
Begira, handiagoa. Hemen, 7 minutu falta dira. 7 minutu falta dira. Jarraitu nazazun. Hori da, begira. Nor izan da. Mila esker ni jarraitzeagatik. Nor izan da. Ez dut ikusi zure bere izena hemen, baina orain. Okay, guys. Login asko egiten dut. Nire TikToken zat, asko gustatzen zait nire kontua. User, mila esker ni jarraitzeagatik. Bueno, irintzi bat, guys. Niretzat. Airlines Castillo López, mila esker ni jarraitzeagatik. Iker. Gabonetan oaindik. Oh, you're talking to User. Okay, guys. 6 minutu falta dira. Partekatu nire live, mesedez. Berriro. Jakitzea. Jakitera. Gauero, zure aurrera osterako irabazleari sari bat emango diot. Beraz, astean zehar zenbat eta gehiagoatan irabazi, orduan eta okero hobeak izango dituzu azteko irabazlea izateko. Zure izena jarriko dizut nire gurpian irabazten duzun joko bakoitzeko. Bertan egon behar duzu irabazteko. Yeah. Okay. Zenbat denbora falta da. Should we do another goal really fast? Let's change this. Aldatuko dut berriro. Okay. Zerbait gehiago orain, okay? La chama, nire zuzenean egongo dira datorren astean, igandean. Nola esaten da, cada domingo. Da hone osoa, cada domingo. Igande osoa, dena? Igandero, come on. Mi esker, Iker. Should have just asked you. Igandero, zuzenean berezia egongo dugu. Gonbidatua egongo da nire zuzenean. Guys, zuzendu nire akatsak mesedez. Akatsak asko egiten ditut euskeraz. Batzuetan zerbait berria esan nahi dut. Eta zaila da. Benetan, zaila da niretzat. Baina zaiatzen ari naiz. Probatzen ari naiz. Payaso egiten ari naiz. Eta el más sabio es el que sabe hacerse payaso. Y en ese sentido, soy el freaking rey. Guazen! 3 minutu falta dira. Zer entzun nahi duzue? Chill Mafia? Zer? Olaia Inziarte, Chill Mafia, Etxepe, Kaparrak, Tata, Chill Choco. Zer? Let's listen to Chill Choco. Ez nekien. Ez dakit nor da. Okay, lasaia da. Oh. Awesome. Sari, gero. Gero, sari, beti sari. Nik palitos. Okay, guys, guazen. 2 minutu. Presaudete, partekatu berriro niri zuzenean, eta azteko dugu orain. Zer moduz Iker? Nor dago hemen. Telmo, zer moduz? Paule, Lord Mueller, C. Telmo Aguirre, Scott Fans, Magomed, User Malen, Eider, Nali Agitili,
Mikel Muruaga, Nala Agility, Paule, Ongi etorri denak. Okay, should we just start, guys? Goazen. Azten. Lehenengo prest, lehenengo gorako prest, esan bai. Lehen gorako prest, esan bai, mesedez. Fantástico. User Malax hemen dago. Itxarron. Bueno, dijara. User, norbait, bai. Ure edatetanoa. Okay, goazen. Minutu bat. Minutu bat. Daukazu. Erderaz dago. Polita da, baina euskaraz bizi. Nahi dugu, ez da. Okay. Mergomed bat. Goazen. Yes. Okay, guys. Oso polita da, baina zerbait energiarekin behar dugu. Yes! Goazen! Lehenengoa! Malen, prest? Prest zaude, Malen? Oia! Nire arpegia! Gure herriantako borrokatu ziren, egin mano preso direnak askatasunaren zain. Goazen. Herria ziekin besarkada handi bat, gure herriantako borrokatu ziren. Hori da. Egin mano preso direnak askatasunaren zain. No. Armak pausatiak bake birian. Okay, goazen. Tiak taguiak betxian. Lehenengoa. Joko berria da. Musika. Goazen. Zein euskal musikal talde da lau teilatu kantaren sortzaia. Itoiz, kentzazpi, etzainak edo oskorri. Gure herria guazo progresiko dia. Zu honena zara. Itoiz. Esan du Mikel. Mikel! Joko, mesedez. Hori da, itoiz da. Epe, oso ondo azten ari zara. Malen duzu ere bai, kantabron. Oso ondo. Olatz, norbait. Oso ondo azten ari zarete. Bigarren, zein euskal kantari da sari abesti ezagunaren egia. Okay, you should be getting this one, guys. Kortatu, Negu Gorriak, Zutagar edo Mikel Laboa. Oh. Zer Malen, esan. Cuidado noiz, venga. Laster, blanko jolastu nahi badauzu sartu kabuten eta jarri jokoaren pina. Hori da, mila esker. Mila esker explikatu. User Malen oso ondo. Kaixo user kantabro. Bueno, Kaixo eta Malen aurrerutu zarete. Nor izan zen euskal kantagintzaren aitzindari nagusietako bat. Oskorri, Mikel Laboa, Benito Lertxundi edo Imanolo. Hori da, Mikel Laboa, jokolari lauetek gaizki aukeratu dute. Mikel Laboa egia da. Kantabron, lehen postura aurreratu zara, oso ondo. Hori da. Barkatu, Egin nuano preso direnak askatasunaren zain. Herria ziekin besarkada handi bat.
Hori da, zein tarde da euskal rockaren lehen belaunaldiko adierazgarri nagusietakoa. Pixka bat zaila esan da. Ertzainak egia da, oso ondo. Norbait, oso ondo, hobetzen ari zara. Hurrengoa. Zein euskal abeslari da Gernika kantaren egia. Benito Lertxundi, Mikel Laboa, Ange Dualde edo Fermin Muguruza. Recién se jubiló, ¿no? Eta lasai. Hiru joko egingo dugu gaur. Hiru joko berriak egingo dugu lagunak. Oso ondo lolatzete pe. Aurreratu zarete. Zein euskal talde sortu zuen zapalduen olerkia. Zapalduen olerkia. Gatibu, Negu Gorriak, Betagarri edo La Polla Records. Erretiratu berri. Ez da kentzazpi zazpina? Ez, Negu Gorriak da. Horrengoa. Usen malen, oso ondo hobetzen ari zara. Quiz. Zein talde da inoren eroni abestiaren sortzailea? Kentzazpi, berri txarrak, oskorri edo esne beltza. Jarraitu nazazue eta partekatu nire live. Ze hona da, ezta? Nire zuzenean? Jokatzen ari gara. Noski, berri txarrak da. Erraza izan da, guys, even I knew that one. Usen malen kaixo eta epe, oso ondo, kantabran, lehen postuan jarraitzen ari zara, oso ondo jokatzen ari zara. Grazen. Zein euskal abeslari da Salvadorren eriotzean abestiaren egia. Prai. Nor badakizu, hori da Xabier Letera. Baina ez dut inoiz Negu Gorrina entzun. Abai? Orain. Negu Gorrina. Zein taldek ez du euskal musika estilo tradizionala lantzen? Oskorri, berri txarrak, Kepa Junkero edo Kalakan. Guys, batzuetan euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Ikusita neukan, amodio eta gorrotoa, askoskoetan, tatuatorik, baina ukabilka, ibiltzeko, atzakan... Ongo, mi eskeni jarraitzegatik, iritzi bat zuretzat. Bai, euskara zaila da, baina... Badakizue? Horrelakado bizitza. Horrelakoa da, bizitza. Oops. You guys get it? Barkatu, huh? Barkatu. Good job. Zein da euskal musika tresna zarrenetekoa. Bizitza. Horrelakoa da. Bizitza.
hori da, txalaparta, erraza da. Baina jokalari batek trikitixa izan dio, eta bestea alboka izan du. Baina gaizki gezurrak dira. Kontabron, kontu zuzer malenekin, ha? Zein euskal musika tresna jotzen da aizearekin. Panderoa, alboka, txalaparta edo trikitixa. Hala, zein monoa. Nola deitzen da, abestia, ni birraitikan txalapartak bat nintzen, abai? Eta no. Zein abesti nahi duzu Magomed? Alboka da, hori da. Negu gorri nahi badazu? Hemen dago. Bizitza. Radio Rahim, negu gorriak da. Genex bazarete, badakizu negu gorriak. Baina gazteak ez dut ez egit. Ez dut go... You guys don't know if you're too young. Negu gorriak da. Radio Rahim izena du abestiak. Nire zerrendak Eixoskot izena du. Goazen. Horrengoa. Como Beastie Boys, Euskal Herriko Beastie Boys. Zer da trikitixa? Do the right thing. Do the right thing. Do the right thing. Pelikula da, Do the Right Thing. Spike Leen pelikula da. Eta gaztelanez, bueno, euskeraz barkatu. Pelikulak horrelekoa da bizitza izena du. Hori da, soinu trikariaren euskal bertsua. Naizu zer malenks. Zein musika tresna erabiltzen da sagardotegietako abestietan. Jarraitu mesedez, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzeko. Joko berria dago. Vamos. Hori da. Kanderoa, hori da. Apagu oso ondo, abrerutu zara. Kontuz, Malen. Kantabron. Bueno, goazen. Zer behar da txalaparta jotzeko. Gernikako katedralaren izena. Haritz bat, bi pertsona eta agur zatiak edo etxe bat. Nogen nahi baduzue? Nahi duzu? Haritz bata, hori da. Job, dudes. Nogen nahi duzu? Awesome. Galen on top, bi pertsonete egur zati bat. Bitxu, ongi etorri. Beste aurpegia nahi dut. Eta beldur naizez ote naizen, zure txeko atea zaztuko. Hori da. Malen, oso ondo. Saiatuko gera imaginatzen, oraindik izara kendu baino lehen, ez ezagunako tegare. Ez daukagun auki nahi gabe. Ta naiz
don't like those ones as much. Hori da. Malen, oso ondo on top. Malen, oso ondo on top, Sara. Zer da txistu? Aquí es el Kahoot. Joel, es un juego. Es una aplicación que puedes bajar y entrar el número. Aquí abajo está el número para jugar. Watson, kokatzen ari gara. Ay, polita da. Asko gustatzen. Logo no oso polita da. Mi esker gonbidatzeagatik, Libetxu. Aimar, mi esker ni jarraitzeagatik. Iritzi bat zuretzat, hermano. Bertsolaria da, hori da. Hori da. Vale, oso ondo, what's going on? Zer pasatzen du? Oso ondo kokatzen ari zara, benetan. Zer ospatzen da Donostiako danborradan? Aste honetan da. Telmo, mi esker. Oso ona zara. Oi, Pocho. En modo Zaimar. Bai? Gaizki izan da? Norbait? San Sebastian eguna da. Norbait, galdera gaizki izan da? Aldatuko behar dut? Bai ala ez, oso ondo hitz egiten duzu euskeraz. Hei Leila, zer moduz? Bai, Libetxu. Mi esker, ez ondo zegoen. Vale. Ok. Bost kaldera falta dira. Bost kaldera falta dira. Guazen. Zein musika estilo lantzen du? Zutagar taldea. Heavy metal, folk, jazz, edo. Hori da, heavy metal. It's nice. Ok. Lau galdera falta dira. Oso berregarria zara. Hombre, Libetxu, zu berregarriagoa zara, ni baino. Jarraitu nazazu mesedez, nire euskera ikasten laguntzeko, zu nire irakaslea izango laiteke, zara, laiteke. Baina, mi esker hori esateagatik. Hombre, Libetxu, irintzi bat zuretzat. Musu bat beri, ere bai. Bai, baina lan asko egiten ditut euskerarekin, topean nago euskerarekin. Benetan. Ok, guys. 3 galder falta dira. Zein musika estilo nazten du Esne Beltza taldea? Eta Libetxu, jarraitu nire zuzenean. Partekatu nire zuzenean. Juanelo, zu irabazlea zara, badakizu Juanelo? Ok, guys. Mi esker Libetxu.
Opari bat zurentzat dut, opari dut zurentzat Juanelo. Zu gure irabazle, asteko irabazlea izan zara, izan ziren. Horregatik, eman zure e-mail, mesedez, mentzuan. Opari bat zuretzat. Zein euskal artist, kalakanda. Okay guys. Azkenerako prest, esan bai mesedez. Bai, zinen. Gure asteko irabazle zinen, Juanelo. Orduan, eman zure Gmail, mentzuen zenien, mesedez. Hori da, mila esker. Etorri du, mila esker. Esan bai, User bai, Norbait bai, denak, esan bai mesedez, azkenerako prest badazue. J'ai chanté avec Alakan incroyable. Ah, c'est bien Lorenzo. Ongi etorri, mila esker etortzeagatik, nire zuzenera. Juanelo, bidalita. Mila esker, bai. Etorri du, mila esker. Goazen, azkenean. Epe oso ondo preparatu al zaude, goazen. Zein talde izan zen Euskal Punk mugimenduaren aitzindaria. Ertzainak, negu gorriak, kortatu edo La Polla Recordza. Lakartu du berriro argia. Noiz amaituko data nola jakingo dut. Hori da, kortatu da. Guys. Nor izango da gure irabazle, lehen irabazlea. Mi esker ni jarraitzeagatik, Lorenzo. Irintzi bat zuretzat, 3. opagu, oso ondo jokatu duzu, epe, 2. Eta lehenengoan gure lehen irabazlea, User Malen da, irintzi bat zuretzat, eta txalo bero bat lagunak, mesedez goazen, oso ondo jokatu duzu, Malen. Oso ondo jokatu duzu. Aizu, balakizu, zer polita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Horrengoa presta odete? Nik aixoskot naiz. Benetan, estatu batuarra naiz. Eta euskera ikasten ari naiz. Zuenekin, bukatzen ari naiz gauero euskera ikastera. 3 minutu falta dira azteko beste hurrengo jokoa. 3 minutu guazen, let's do this guys. Gustatzen zaizuen nire abestia? Bai alez. Gustatzen zaizuen? Temazo da ara ez. Aizu, balakizu, zer polita zaren zu, dirdirka, zeruan, Jarraitu, nazazue. Ezaztu, sekula, maite zaitudala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Magomed, mi esker ni jarraitzeagatik. Zerbait hobeto dago TikToken? Ez pentsatzen dut. Ez dut pentsatzen. Egure prest dago, odei prest dago.
Oaz, prest dago. Aupa, prest dago. Poxelito, mi esker ni jarraitzeagatik. Okay, guys. I'm ready for the next game. That got me in the mood. How about you? Prest nago. Urengo hokoa. Oh, I love you, Mikel Laboa, but we cannot slow it down. We can't slow down. S. Wasen. Sari, chalo bero bat. Sari en sat. Auda kortatuen, shari. Euskati erratien. Zuzenien dago. Euskal Herrian. Guazen lagunak. Minutu bat falta da hasteko. Mi esker txori buru ni jarraitzea gati. Ezagutzen duzu abesti hau? Kantu, mesedez, kantu. Sari. Sorry, batutu. Iratiko bazkantzi remesen zuenean. Zutela. Eta piti sari bere muturren zarela. Sari. Oh. Ez dut pentsatzen, hori da. Okay, guys. 30 segundo falta dira. Partekatu nire zuzenean, jarraitu nazazue. And prep your butts. Azkarregi doagian. Sariondia. Maybe it's gonna go too fast. Pentsatzen alduzu? Okay, guys, goazen. Lehengorako prest? Ni bai. Cristo marcha la David. Musika, bi. Hazen. Zein euskal kantari da txoria besti ezagunaren egia. Erraza da. Ez duzu hitz egiten? Zue zara euskalduna. Baina benetan. Mikel Laboa da, hori da. Bueno, jokalari batek gaizki, jokalari irutek gaizki asmatu dute. Aukeratu dute. Barkatu, erraza izan zen. Aupa, Noaz, Muti Laguna, nice. Ode, gustatzen zaizure kaskoak Muti Laguna. Ode, yes. Eta gurre oso ondo azten ari zarete. Ez da ikusten zer? Bai? Non? Zenbakia hemen dago, barkatu. Hemen dago zenbakia, orain da. Lasai, bigarren galdera da, denbora daukazu. Zein talde kaleratu zuen euskaraz bizi naiz? Kentzazpi, Gatibu, Berritxarrak edo Esne Beltza. Gatibu da. Hau badaki. Iker, aurkeratu zenbakia? Azteko alduzu? Deno ondo? Zuretzat, sartu naiz, oso ondo, bazen. Hurrengoa, hirugarrena. Zein hostias, zu hostias zara, zen moduz. Haupagu, lehen postuan zaude, oso ondo. Nor izan zen euskal kantagintzaren
aitzindari nagusietako bat. Imanol, Mikel Aboa, Benito Lertxundi edo Oskorri. Estarriko korapil sendo hau, nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzea. Hori da, Benito Lertxundia da. Lertxundia da. Ok, Potxo Txina egurri zuere bai, aurrerutu zara, gozo, ondo. Laugarrena, zein talde kaleratu zuen gure kanta. Oskorri, Ertzainak, Negu Gorriak edo Itoiz. Pixka bat berdinak dira. Tu ez raspau. Zer da raspau barkatua ez dutu lertu. Baina ulertu nahi dut. Oskorri da, hori da. Bueno, jokalari zazpietek gaizki aukeratu dute. Kontuz, ez da Negu Gorriak. Baina, kontuz, Potxo Txina lehen postuan aurreratu zara. Oso ondo jokatu duzu. Nice job. That's what I like to see. Zein da Rupert Ordorikaren musika estilo nagusia. Heavy metal, punk, elektronika edo folk eta kantautore estiloa. Sentitzen dut baina agura ez. Mi esker, Eider. Zer da dultzainia? Aize tresna tradizionala, perkusio tresna, soka tresna edo metal tresna. Literal. Aize tresna tradizionala da, hori da. Zazpigarrena. Norbait, hobetzen ari zara, pixkanaka pixkana, oso ondo. Zein musika tresna jokatzen du Maider Martinezek. Txalaparta, txistu, alboka edo trikitixa. Edo oveja. Ongi etorri niri zuzeniarra. Jokatzen ari gara euskeraz. Euskeraz bizi nahi dugu. Euskeraz hitz egiten dugu. Hobetzen ari gara. Laguntzen ari gara. Elkarrekin. Potxo Txina lehen postuan jarraitzen ari zara. Besteak oso ondo jokatzen ari zarete. Zein euskal instrumentu da bikotean jotzen dena. Oroitzapenak beti oroitzapen entzun. Ok? Ondago. Hori da, txalaparta da, oso ondo. Potxo Txina kontuz, egurri lehen postua horeratu zara, oso ondo. Abastien, bosti honek, acosador. Jarraitu nazazu, mira eske, jarraitu nazazu mesedez, acosador. Gogoratzen aizu dazkeneko egun itx bazela. Mi esker. Mi esker, acosador. Irintzi bat zuretzat, benetan nongoa zara zu. Gie, mi esker. Zu nongoa zara acosador. Eta zuere bai gie, nongoa zara zu. Zein da perkusiozko euskal musika tresna bat. Beste polita da. Azko saltzen zai bera hautza. Polita da. Panderoa da, hori da. Ez zaudela.
Zein euskal jai ospetsuan kantatzen da txoria txori? Utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusioa. Javi, mi esker ni jarraitzegatik, hermano, ongi etorri. Korrikan, okei. Ez nekien, benetan ez nekien. Nire bai San Tomas eguna pentsatu dut, baina ChatGPT-aren arabera ez. Ekai, Maialen, mi esker ni jarraitzeagatik lagunak, ongi etorri. Jokatu al nahi duzue? Apa gu, lehen postuen aurreratu zara. Hombre, aupa gu. Okei, potxo txina guazen, egure. Ia, pixkanaka eko egurre. Lehen postura, como se dice, estás peleando. Zer da zagardu eguna? Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, hartu naiz ez zaudela. Ez zaudela. Zagardu eta euskal musiku uztartzen duen jaia. Hori da. That's what's up. Soilik geratzen zait gutaz idaztea, muxulaztan ta irriak ez da errezaztea. Zein jaialditan ospatzen, okay, you guys knew it. Okay, BBK Live, ez nekien. Apagu, lehen postuen jarraitzen ari zara oso ondo, Iker. Aurreratu zara, zer ospatzen da Euskal Herria zuzenean jaialdian? Ongi etorri Euskote erratiara. Ni kaixo Scott nahi. Dau da Euskal Herriko irrati kanala hobena. Euskal musika jokatzen ari gara, entzuten ari gara. Euskaraz hitz egiten dugu, jokatzen ari gu, eta hobetzen ari gara, eta euskaraz bizi dugu elkarrekin. Orain, zetaken ieta kantu nafarro entzuteko dugu guazen. Zein da Donostiako jazaldian ahurtza nagusia? Ta orain idazten dizut bat, iparraldean bezala herriaren erdian. Zaude orain oskorriren kantutan, Hori da, kursal, eraza. ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali Egurre. zinela zioen unean. Zein talde euskaldun nahatzen du metala eta euskera? Arraizea maitatzen erakutsi zidan ari zeresan. Aimar Rivera, mila esker partekatzeagatik nire zuzenean. Oso jatorra zara, benetan, partekatu nire zuzenean. Aimar bezala, guys. Guazen, zutagar hori da. Egurre, Iker, hobetzen ari zara, guazen, Juanelo, non zaude? Zuri emateko. Arakiletik datorre dio, behar baino lehenago. Hombre, Aimar Berri, zior! Ni esker ni jarraitzeagatik berri txarrak izan da, hori da. Egurre oso ondo. Amona, guazen! Enaraman kokatu da berriz gure leioa.
Asko gustatzen zait Tanik zure bera omona entzutea. Urre derra bera bezala gauerdi bare hortan Atxeden hartu duzu bapatean Nire kantuen harmonia zen bide lagunari zer esan Isiltasunaren hizkuntzan ulertzen zidan horri nola esan Asko nuen esateko Asko zuri emateko Harakiletik datorrerio Hori da, Chick-Pop. Bost galdero falta dira. Kantauritik arago zerbait balego Besarkatuko gara berriro Batzen gaiuenean erio Harakiletik datorrerio Mi esker horni ni jarraitzegatik horni. Hau esan da zetak eta orain bulegon zure begi horiek. Euskoti irratian. Lau galdero falta dira. Zein euskal abeslari ezaguna da amets bat, abestiaren egia. Ange Duarde, Izaro, Gatibu edo Zea Maiz. Come on guys, erraza da. Zimugak begietan, orruako gau baten Gure drama guztiak ez ziren horren beste Abiadura bizian goazun erikune Hori da, Zea Maiz da. Nire kantu Oh no, come on you guztiak guys. zure neurrira sorturik daude Oh yeah, this is a nice one. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute Ekaitzik bortitzen etorrita ere Esperantza eta babeskune Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute Ekaitzik bortitzen Anari, Izaro, Zunini, Hidalgo, Maider, Zabalegi. Esperantza eta Hori da, Izaro da. JGM mila bederatzi eta berogeita hamar bost. Mila esker ni jarraitzegatik. Irintzi bat zuretzat. Jarraitu nazazue JGM mila bederatzi berogeita hamar bost bezala. Okay. Hiru galdera falta dira. Let's go guys. Egurre, lehen postuan jarraitzen ari zara. Zein euskal artista kolaboratu du Juanes abesliarekin? Bebe, Orat Salvador, Izaro edo Fermin Muguruza. Ekaitzik bortitzen etorrita ere Esperantza eta babeskune Turn down my volume a little bit. Hori da, Izaro da. Okay, bi galdera. Malkoen edertasuna Barrurako Zein euskal artista da korrika 2022ko kanta ofizialaren egia? Bihotzak dionari uko egiten Alaitz eta Maider izan zen, hori da, izan ziren, izan zinen, no, zinen, izan zinen. Egurre, okei. Azkenerako prest, esan bai mesedez. Azkenerako prest, esan bai. Bai, kaixoskot, prest nago, esan mesedez. Mila esker oparientzat besi.
arrozoen zat, mila esker, ez dut ikusi. Gorka, mila esker partekatzea gatik nire live. Ok, norbait bai. Sergei, norbait gehiago, nor gehiago prest dago. Libetxu, prest, hori da. Herman, ok guys. Goazen, azkenian. Nor izango da gure irabazle. Zein euskal artista egintzen ezagun ezin ezaidazu abestiarekin. Rupert Ordorika, Izarro, Maider Zabalegi edo Orat Salvador. Ustez erantzun batzuk gaizki daude, abai? Benetan? Esan mesedez zein abestiak gezurrak dira. Benetan. Kot ude eratea. Lasai. Venga. Ala, Dios te la guste. Bye, mi esker. Okay guys. Wow. Arriba España. Okay. Ikusiko dugu nor da gure bigarren irabazlea. Nor da. Let's get some setak in here. Hori da, iruguen garrena norbait izan da. Txalo bero bat. Bigarrena aupagu da. Eta lehenengoa da Egure, oso ondo. Egure zu gure bigarren irabazle zare. Hemen txatean nor da Egure. Nor da Egure. Badakizu? Yes, ari jane, txoriburu Egurre zara? Oso, no, txoriburu jarraitu nauzu? Galdera batut zuretzat txoriburu jarraitu nauzu? Bai ala ez? Oso, no, mila esker. Batzuetan ez dakit baina benetan, mila esker. Iritzi bat zuretzat txoriburu. Ok, guys, ondo ez azten ari gara. Txoriburu, nongoa zara zu txoriburu? Ez dut ezagutzen. Non zaude, nongoa zaude. Ok guys, 3 minutu falta dira azteko hirugarren jokoa. Gure hirugarren jokoa. Let's get this guy up here. Hori da. Gernika oso ondo, Gernika zara oso ondo. Kaixo, Oier, zer moduz? Nongoa zara zu, Oier, berriro? Nongoa zara zu? Ederleko namets batzea maizena dela. Nahi dudan edo horrelako zerbait kentzazpiena da. Eta. Ez dut ezagut... Olat Salvador. Korapilatzen. Oh yeah, this is a pretty song. Fan de la Navidad, kaixo! Ez naiz oroitzen Kahoot honetzen... barkatu. I don't remember if it was in the good Kahoot, but the poem of the oppressed is by Negu Gorriak. Okay. Metzua bat eman mesedez norbait. Batzuetan... akatxaka daude nire jokoan. Txipitiaren arabera. Irati, mila esker partekatzea gatek nire zuzenean. Mila esker. Hola Adrian. Horietz gogoratzen naiz. Okay. Hori eskolakoa abai. Nor gehiago omen dago. Eta ni kese amigo. Jarri lastana latzen. Didn't we already listen to that one? Who said? I think we already listened to that. Entzun dugu. Oraintxe entzun dugu.
Uxue! Mia esker ni jarraitzea gatik zer moduz Uxue. Gaztelaniaz bakizu? Si, fan de la Navidad. Badakit. Nongoa zara zu fan de la Navidad? Ok. Berogeita amar segundu falta dira azteko. Donostia, ni ere bai, Donostian bizi naiz. Gaztelaniaz ez egitzen dut. Lastan meze. Mugi korre sartu al naiz? Bai, noski. Noski Maria. Lagundu mesedez Eider Mariaren zat. Kahutz aplikazioa da. Eta hemen dago kahutzen zenbakia. Hemen dago sartu duzu zenbakiarekin. Eko! Berogeita bost... No. Berogeita... No. Beriro. Eko laurogeita sortzi mia esker ni jarraitzea. Txalo bero bat eta irintzi bat zuretzat. Mereziote. Let's get some mereziote up in here, right? Let's get the chills flowing and the juices going. You know where this is going. Oh yeah. Kaixo Euskoten irratia da. Euskoti irratian, ongi etorri Euskoti irratian, ni Kaixo Euskot naiz. Iau da Euskal Herriko irratia kanala hobena. Hemen Euskara hitz egiten dugu, Euskal musika entzuten ari gara, eta Euskara bizi nahi dugu. Hau da Txin Mafiaren mereziote. Ok, guazen, dengorako prest? Mi esker Eider. Apiako zen sartu ere apina jarraitu sartu. Bai. Maria. Aplikazioan sartu eta apina jarrati sartuko zara partidan. Zuzenekoan ere egon zaitzeke aldi berean. Antxatzen du, ez daki. Bai. Tienes que cambiar. No funcionan. Si estás en el mugikorran, chaude, tienes que cambiar entre aplicaciones, ¿no? Te guía, meta, fan de la Navidad, mi esker. Ok, guazen. Orain, guazen. Lehenengoa. Asma Nortzu, iru. Prest zaudete? I haven't looked at that. Bertsolari eta idazlea bertsolari iretzen munduan nabarmentzen dena. Idatzi mesede zuen erantzunak. Lorea, ongi etorri mi esker etortzeagatik lolotx. Zer modu zaude? Maria Gemez, mi esker VUM, zer moduz, lagun. Uxue, mi esker etortzeagatik. Hori da, miren, edo Amuriza. Sorry, it's a little bit hard. Bueno. Idatzi, poeta eta musikaria Mikel Laboarekin lan egin zuena. Nor da? Hemen dago kodigo bukatzean. Eta Eider, odo Iker, idatzi alduzu hemen dago. Mi esker Eider, hemen dago kodigo. Aratzela, hori da. Lau, bi, bost, zazpi, sortzi, bi. Mi esker. Ok. Denbora daukazu. Mi esker punto ni jarraitzeagatik nor zara zu. Kepa, ¿qué pasa? Mi esker ni jarraitzeagatik. Hurrengoa. Pixkanaka, batzuetan zaiak dira nire galderak, baina beste batzuetan errazak dira. Idatzi, Gernikako arbola bestia ospetsuaren egia. Nor da? Idatzi, mesedez.
Okay. Pero gita lau erantzun, zergatik? Erraroa da, ezta? Bad Bunny ez da. Iparragirre da, guys. I'm gonna get some culture in you guys. Ikasten ari gara elkarrekin. Kultura ona da. Goazen. It introduced bots. Aktorea La Casa de Papel telesailagatik nazioarten ezaguna. Idatzi zure erantzunak. Can I block it? Bai, mesedez. Benetan. Nor da, nahiak. Zein da bere izena. Punto. ¿Qué pasa? Okay. How do I block him? Es aquí nola. Es aquí nola. Es aquí su nola. Bye. Mi eske. Okay guys, pixkanaka. Ez daitze. Zinemagia handia eta loreak film arrakastatuen zuzendarietako bat. Idatzi zure erantzunak. I don't know how to get him out of this game, Miguel. Begira, pero gita lau. Pero gita bost erantzunak. He's trolling. Aitor Arregida. Ya está. Zaila da, bai, Beste hau, beste zure falta da. Tata eta bengo. Badakizu, zerbait desberdina galdetu dit atzo bestiaren izena. Bai, polita da, ezta? Hemen dago, zure falta dut. Polita da, ezta? Nahi badazu nire zuzenien egongo da. Tata izena dut. How do I find that? Let's see. No, this is not it right here. How do I see who the players are? It's aquí. Botzal sartu ditu batek, bai. Okay, goazen, lagunak. Beste joko zeko dugu. Horregatik bat dago gure jokoa. Ez dakit zergatik baina. Azteko berriro pasatu, Let's get out of here, and now. Pixka bat zaila ezan da, ezta? Barkatu, Goreta, God. That was a bad game. Hey, Todd Humphries, mi eske ni jarraitzeagatik. Well, bye. Bye, Jose Juan. Pentsatzen dut. Bueno. Berriro, bestea. Let me find a better one. Ashman Nortzuk, lau, goazen. Ikusiko gara. Ikusiko dugu. Que uno pongo Goreta y me preocupa. Luna. Dos nago. Zaila da, Lunita. Baina ikusiko dugu. Batzuetan ultimo momentuan, azkene momentuan jarri dute gosta esta eta gero. Bueno, presaudete minutu bat. Ike, Juanelo, Orel, Lorea, Uxue, Onintza, Usher Malen, Sergeiago, Norgeiago.
zaudete? Jarraitu nazazue mesedez, nire euskara ikasten laguntzeko. User, Lorea, Luna, mesedez, jarraitu nazazue. Eta partekatu nire live, mesedez. Ok, prezaudete, goazen. Asmak nortzu, ikusiko dugu. Epizie benem izkoken jukekin. Bai. Aiora falta da, Lorea. Mia esker ni jarraitzeagatik, Lorea. Iritzi bat zuretzat lagun. Ok, idatzi zure erantzun, mesedez. Aktorea, antzerki eta telebistako ibilbide luzeagatik ezaguna da. Ah, vale. Hane itziar lazkano da. Eta zaila da, besteak... barkatu, ha? Nire falta da, nire kulpa da. Barkatu, ha? Berriro. Horeta hau dago. Txau. Txau. Bota dut. Roberto. Zinemagia Loreak eta handia filmen egia. Idatzi mesedez. Eta zailagoa da berriro, beste joko bat egingo dugu. Lasai lagunak. Mi esker ni jarraitzeagatik, Lorea. Oso jatorra zara, ni jarraitzeagatik. Jarraitu mazu. Jose Mari Goenaga. Inorek ez dut ezagutzen. Bertsolari lehenengo. Zaiak diara? Zaila da nire kahut zuentzat? Zaila da o badakizua non da? Luna? No entiendes, ez pixka bat zaila da? Barkatu. Kalimotxo zerbeza buruan puti vuelta. Bai, ikasten ari gara. Karrekin. Lasai, Luna. I swear there was gonna be another one with like soccer players and like singers. Malen, oso ondo, punto bat zuretzat. Oso ondo. Ok, futbol entrenatzaia da. Nor da. Come on guys, futbol da. Futbola da. Nor da, ok? Erantzun bat dago. Ok? Badakizue bai ala ez. Euskaldun da, Emery, Unai Emery da. Bueno. Oh no, zaila da. Let's see what else there is. Pishkanaka. Entiendo bastante palabras que él dice. Poco a poco. Ah, Luna, ¿estás aprendiendo euskera? ¿Tú también? Qué guay. Futbolaria eta entrenatzaia da. Luna, ¿estás aprendiendo euskera o ya sabes hablar euskera o es que mi euskera es malo y es difícil a entender? Nire bertsolariko irakasle izan zen baina. Ah, bai? Eso es, con práctica todo se consigue. Xavi Alonso, come on guys. Should we just change the game? Because that was like supposed to be the easy one. Eso fue como lo más fácil del partido, así que cambiamos a otro juego. ¿Qué queréis? ¿Qué queréis hacer? ¿Qué hacemos? No. Jarraitzen ari gara? Bueno, guazen, ikusiko dugu, Bai, bukatzen ari gara zu irabaztea. Sí, estoy aprendiendo hace 3 años que me mudé aquí y en mi universidad mis amigos no lo hablan. Bueno, oso ondo. Ze sorte daukazu, Pixkanaka, Luna. Nire zuzenean Euskaldun berriak entzat da. Yo también soy Euskaldun berria y ikasten ari naiz, estoy aprendiendo. Y 1 año y medio llevo aprendiendo.
Musikari eta kantugia berri txarrakeko abeslaria izandakoa da. Y, ¿no ves? A veces mezclo el castellano con euskera, pero hago un montón de errores. Pero eso no importa, lo más importante es hablar y hacer un esfuerzo, en mi opinión, humilde opinión. Gorka Urbizu da, hori da. Hori da, guys, good job. Beri txarrakaren abeslia da. Ostras, hablas súper bien entonces, qué crack. Bueno, es que cada día hago un en directo aquí en TikTok y la gente que está aquí, Iker, Eder, Malen, Juanelo a menudo, Nordia Iago, VM, todos me ayudan y me corrigen con mis errores, me dan consejos y eso me ayuda un montón. Así que estoy a tope con euskera. Pero lo más importante es hablar y practicar y hacer un poco de progreso cada día. No tener prisa, pero tener prisa a la vez. Malen, oso ondo, lehen postuan jarraitzen ari zara. Nice, está. Zorionak lan bikaina, mila esker, hoi balor. Síguenme por favor, Luna eta Paibol. Síguenme por favor para ayudarme a seguir aprendiendo euskera y para aprender conmigo. Guatzen, todos juntos, elkarrekin ikusteko gara. Oi! Balbor, mia esker ni jarraitzea gaztik iritzi bat zuretzat. Zure bai, Luna Laguna. Mia esker iritzi bat zuretzat. Fermin Muguruza da, hori da, nor egia izan da. Eta, partejen mi en directo, por favor. Partejen. Can't remember Spanish. Ya no me acuerdo del castellano. Parteja tu nire Susenian. Partejir? How do you say it? Parteja tu de castellania. Baina castellanias. Herderas. Partager? No, partager. Compartir. Man, that was weird. My brain was like... Gosh. Ruper Ordorika da. Inor. Ok, User. Lehen postuan jarraitzen ari zara, oso ondo. Musikari eta kantu autoria bakarlari moduan nabarmentzen dena. Aha! Ups! Zer gehiago? Berogeita bat? Zer da berogeita bat, Eider? Ez dute ikusi. Hola, Salvador. Katoa teklon. Kantu bat zuretzat. Ondago. Abesti hau zuretzat. Hormatik izoten naz. Zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun. Katuek bezala, hormatik izoten naz. Zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun. Katuek bezala, hormatik izoten naz. Zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun. Jarraitzen ari zara, no zer diti, jarraitzen duzu. Mi esker, Paibor. Mi esker ni zuzendea gati. No, noski, benetan. Zuzendu nire akatsak, benetan.
Mala leche berdin ez duten ere. Apazu, triskiz, bi... No, zer moduz laguna. Katuek bezala, hormatik izoten naz. Jarraitzen ari zara, oso ondo. Zu ikusten bazaitzut, hemen nire ondur. Baita larburu da. Ok, ez da ezer. Oso ondo primera nago, begira. Koko berriak daukagu. Pixka batzaiak dira, baina ez da ezer. Ikasten ari gara elkarrekin. Kultura gehiago behar dugu, ez da? Denak kultura gehiago behar dugu. Niaut elorrieta. Guys, come on, even 90 now. Benetan? I just don't know, guys. Is that it? Amalau garena. Hau ez zure zate izan da, Aiden. Yeah, here we go. You guys like this one, don't you? This one? No. It's not that one. I lost my glasses. I've lost my glasses, now I can't find them. That's a tomato. That's a tomato. Is orgatic. Usher Malens, lehen postuan jarraitzen ari zara. Oso ondo jokatzen ari zara. Ikarraguria zara. One little mistake and you lose them forever. So annoying. There we go. Okay. As I said, partekatu nire zuzenien, guys. Salvita, mia esker partekatze gati. Gabon, el Jonan, irugita, bederatzi, zer moduz. Norda, el Jonan, irugita, bederatzi. Bai, oso ondo. Amaika olako alaiketan da. Joe, jende honek asko daki, bai. Partekatu nire zuzenien, ¿qué te cuentas? Bueno, Triskish, Javi Solona, yes guys, oso ondo, nor izan da, nor ondo, aukeratu dut. Malen oso ondo, yes, ez da. Ze besteari zara entzuten lide, zuta garda, begira. Izena du. Barkatu. Trikitiari ezaguna nozioratean arrakasta izan duena. Trikish bi. Zer kotatzen ari naiz. Bueno, berriak onak dago ditut. No one answered. You guys didn't even try, as I said. Orain, igandian, joan den igandian, no, datorren igandian mila esker oparien gatik, oier eta Triskish bi laiene. Musikariko gonbidatua egongo da nire zuzenean, La Chama, badakizu, ezagutzen duzu La Chama? La Chama egongo da nire zuzenean, eta zerbait gehiago baina orain. Bueno, Chill Mafiaren bezala. Orain entzuteko dugu. Talde gaztea folk eta papuziko uztartzean duena. Idatzi zure erantzenak. Urrengo igandian, amaiko olako.
Lastana nahi badazue. Urrengo ez baina besteak. Urrengo igandean ez baina bestea. Bai, oso onak dira. Mila esker, oparengatik triskiz. Okay guys, 6 galdera falta dira. Baina besteak Lisa, mila esker ni jarraitzea gati. Baina besteak musikaria olvidatu nahi ditu. Sakitxo, zer da Sakitxo? Lide, mila esker ni jarraitzea gatik, benetan. Lisa eta Lide. Jatorrak zarete. Gora Euskadi, oi, epa. Gora zu, Lisa. Nor dao? Eñaut Gaztañaga. Pixka bat zaila. Jokalari bat ondo aukeratu dut. Nor izan da? Malen? Malen, oso ondo jokatzen ari zara. Musikari eta kantugia. Nor da? Mila esker Eider. Idatzi musikari eta kantugia. Eta zu pixkiz bi zer moduz. Zaude. Zer berriak daukazue. Izkizue. Okay guys. Lau galdera falta dira. Abeslari eta kantugia. Players, type your answers, idatzi. Ni oso ondo nago. Gaixorrik, hobeto zara, ez da? Pixka bat gaixorek izan zinen, baina orain hobeto zara, ez da? Ja ez daukat zukarra, oso ondo. Azterketekin sentitzen dut. Ke asko, ez da? Okay guys, bi galdera, hiru galdera. Ertzainak taldeko abeslari oia. Badakizue nor dagoen? Really hard. Markel Martínez, mi esker ni jarraitzea gatik, iritzi bat. Ertzainak taldeko abeslari. Malen, si ganas te pongo la canción. Iñaki, hori da, Gari da, ok. Jokalari bat. Malen, oso ondo jokatzen ari zara, abeslari eta irabazlea euskal jatorrikoa. Banos, really hard. Zer sujetuak dira. Zer klaseak dira. Dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Maya Romero, guys, that was an easy one. Okay, bueno. Azkenerako prest? Opa, Aritz, zer moduz lagun. Azkenerako prest? Esan bai. Ok, Aritz bai, User, Malen bai. Apozkat segi horrela. Mi esker MB berogeita bost. Jarraitu nazazu, Mercedes lagun. Beneten asko laguntzen dit. Ok, azkenean. Guazen. Musikari experimentala eta gitarrista. Mi esker MB berogeita bost. Zein da zure izena benetan? Tupu? Zu tupu zara? Nor dau? Badakizue? Experimentala eta gitarrista da. Musikari experimentala. Irazoki, Joseba Irazoki da. Ok guys, nor da gure azken irabazlea. Gaueko nor da gure azken... No, beriro, parkatu. Nor da gure gaueko
azken abeslia. Irabazleak zer irabazten du. Iskiz? Galdera ona. Galdera ona. Hirugarrena maio izan dago. Hori da. Txalo bero bat. Juanelo oso ondo jokatu duzu. Beno, Malen ran away with it. Iritzi bat Malen oso ondo. Eta zen bat. Aldiz, bi aldiz, gaur, oso ondo, Malen. Nice! Hori da, ta azten gehiena irabazto honek azarie. Come on, Juanelo. Bueno, Juanelo. Ondo jokatu duzu. Kafea, gustatzen zai... kafea gustatzen zaizu, Juanelo? Non bizi zara, Juanelo, barkatu. Non bizi zara. Beste bat izando da. Bai. Donostiarra, oso ondo. Alde zarrian kafe bat, batek motx izena du. Eta txartela bat emango dut dizut. Opari bat zuretzat. Eta guazen, nahi baduzu kafe elkarrekin hartuko dugu. Baina oso ondo jokatu duzu joan den astean. Eta bai, nola esan dit, irabazi dio. Bai. Hau da zuretzat, lastana lasten. Lastana hori da. Asko gustatzen zaita. There it is for you. Yeah. Dator, okay. Aste honetik aurrera astereko irabazleari sari bat emango diot. Beraz, astean zehar zenbat eta gehiagotan irabazi orduan eta aukerako beak izango dituzu asteko irabazlea izateko. Zure izena jarriko dizut nire gurpian irabazten duzun joko bat bakoitzeko. Bertan egon behar duzu irabazteko. Eta orain, opariak coolak dira, cool. Baina, laster, zerbait oso cool izango da. Eta, joko behar duzu jakitera. 50 rosas me invitas a un café. Triskish. Una rosa y te invita a un café. Suere bai usen. Pero benetan, bai. Pero geita amar a rosa que te invito a un café. Guasen. Pero geita amar a rosa que te invito. Itxaron ari naiz. Itxaron ari naiz. Ni kafea patuko dut. Hombre. Hori da bat. Arrocha bat. No. Pero geita amar. I take it back. Hori da, horregatik geroz eta gehiagotan irabazi aukera gehiago irabazteko zure izenak gehiagotan egongo delako. Mila eskerik aire. Hobeto eksplikatu duzu, ni baino. Hau da nire gurpian. Wheel of Names. Begira. Hau joan den astean izan da. Sexuaren indarra? Esan du? Zer da besti hau? Pixka bat beroa da, ez da? Spicy da, ez da? Oroa! Benetan?
Zer da sexuaren indarrak? Zer esan nahi du? Ane, mi esker partekatze que nunca cree en el amor ni la fuerza del sexo metaforoso. La fuerza del sexo metaforoso. ¿Qué? Polita, normala da, ezta? Iker Tron, Gabon. Zena, yes. Bueno, Irune, estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Urtebete eta erdi euskaltegian, darmatzak. Euskaltegian. Hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Gauero, zuzene batzak egiten ari naiz, hemen TikToken. Jende jatorrarekin. Eta orain hobetzen ari naiz euskara. Pixka bat, egunero pixka bat hobetzen ari naiz euskara. Baina topean nago euskara. Noski, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza, benetan. Eta bai, Olano Barrun, zer da Olano Barrun? Bai, ni joatzen naiz estatu batuera ikasta. Nora zoaz, estatu batuak. Eta jarraitzen azazen mesedez nire euskara ikastela. Benetan asko laguntzen dit. Beti ezagutzen dut jende berriak me ayudan un montón. Irune, mi esker ni jarraitze gati, iritz bat zuretzat. Nortiago. Egal egiten mesedez egine beste hau. Egal, norena da. Ostegunen kafea Sweet Roman. Ok. Norbait duzu? Ez dut ezagutzen kafe Sweet Roman. Goazen, con la canción euskara bizi nahi. Oso, no? Goazen. Betia da, ezta? No, gabitu da, ezta? Euskera. Hori da. Ondo loin malen, musu, mi esker etortzeagatik, benetan, bihar arte, esarkada handia bat, emako edan tipao. Mi esker unene. Bueno, Mexiko berrian jaio nintzen, baina Texasen eta Utah hasi nintzen, eta orain Donostian bizi naiz. Duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Duela 20 urte Kadizen bizi nintzen, eta nire abizena euskal jatorrikoa ikasi nuen, eta geroztik ez dakit zergatik, baina zerbait momentu honetan, zerbait aurkitu nire bihotza relangoagoa bezala, eta geroztik nire helburua da euskara ikastera. Baina benetan atokian nago. Nire TikToken kontuan zuzenean bezeak egingo dugu. Adibidez orain jokoak egiten ari gara gauero, baina musikari naiz eta musikariko gomidatuak egongo dira nire zuzenean. Surfista koñatiko plazan, Mariako idea onak asko ditu nire kontuen zat. Baina dena nire kontua hemen zara egira. Nire helburua da kontenido egitera euskararen zat. Baina nire bioen TikToken explikatzen dut baina pixkana, ez da akatsak asko egiten ditut baina zer akatsak hitz eginez egiten dira eta eginez ikasten da. Mila esker. Gabon, ongi etorri, 2000
pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskerekin. graduan dago ura eta Gabonen atarian jendez lepo dira hondartzak. Oso polita da. Albiste ona bestalde. Eta hau da nire zerrendan Spotifyen. Amaitzeko albistegi honetako elkarrizketa tartean Oso polita da. ikusi zuen herritarra. Euskal Herria distopikala. Here's one for you guys. Bestea zuentzat. Prest zaudete? This is a crowd pleaser. Guazen. Kontestale chat. Barkatu trikish. Ez dut ikusi. Non. Barkatu. Aimar, dime qué quieres, Aimar. Pon nahi dut abestia. Ok, Barkatu. Sorry guys, I wasn't looking. Kilibitu recorda. Oh my god. There's a lot of comments. Barkatu. Ondoloin, Harry Babes Gabeko Abestia. Okay, you guys, if we're gonna get some things up here. Oh. Amaika olako. Alai. Eta maidea. Zer gehiago, entzun dezatela? Etzoz nahi. Pon, eman mesedez, taldea izena eta bestia izena. Mesedez. Taldea eta bestia, mesedez. Entzun dezatela. He's screaming at me. Aymar. This guy's screaming at me. Aymar. Send modus. Listen, he's screaming, so I don't want to offend him. Aymar, zu Aymar zara? Hau da zure abestia da? Aymar, hau da zure abestia? Zu Aymar zara? No soy yo. Okay. Alright, well let's just chill, we'll listen to it. Gone. Zer gehiago, jarri dezakezu quien manda, quien esne beltza. Esne beltza. Abesti eskaerak eman mesedez. Barkatu, ez dut ikusi komentarioak, baina orain ikusten ari naiz. Esne beltzaz nor, Rikish? ¿Quién manda aquí quién? ¿Quién manda aquí quién? Arenesei. Bereize signal. Ahorita va. No. Epine estos. Talde eta bestia mesedez. Estos zer da? Taldea edo bestia? Zer da? Estot. That's what's up. A little reggaeton. What's it? Silibito Records. Silibito Records para Small. Okay. Let's do this agutzen. Nice. These are good ones, guys. Mundu Berria. Miari. Euskera. Nahi dut, esne beltza, hori da. Nahi dut. Okay, esne beltza, mi esker. Asi, hori da, horrela gustatzen zait, horrela nahi dut. Taldea edo abestia eta gero taldea. Edo taldea eta abestia, karrekin.
nerea bezala. Nahi dut, puntuak esne beltza. Oso ondo idatzi duzu nerea, mi esker. I almost want to just play your song for that reason. Entzun tipaio kaleko urdan garena. Urdan gara. Ez tot. Ok, guazen. Oso ondo mi esker. Ok, guazen. Norda. Urrengoa. Nahi dut, esne beltza, guazen. Hori da. Baina dena abesti osoa ez dugu entzuteko. Alde bat. Abesti asko daude eta. Hau da, Euskoti Irratia! Ongi etorri Euskoti Irratien, Euskal Herriko errati kanala hobena. Guazen! Ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi du goizen goizik. Taldea eta abestia. Jonathan, mi azkeni jarraitzegatik. Lanean lagun artean, mendira joatean. Guazen! Eta oean satzean. Tu hobena zara Irune. Nortasuna eta izaera Zati bat. Zati bat hori da mi azkeni. Unai, mi azkeni jarraitzegatik iritzi bat zuretzat. Euskaraz bizi naiz. Hori da. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Nor euskaraz bizi nahi du, ni bai, zu? Euskaraz bizi nahi du goizean goizik. Partekatu niri zuzenean zure lagunarekin eta orduan. Zure familiarekin. Eta zure atxairin txarrenarekin, zergatik Zukrak zara, serpiente, dragoia. Maifer, zukrak zara. Alboka, zera beste nahi duzue. Alboka beste norena da. Alboka. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi du goizen goizik. Hori da. Ibibito Records para Small. Euskaraz bizi nahi du goizen goizik. Hau da zure zati Irune. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Nor euskaraz bizi nahi dut, ni bai. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Ongi etorri Euskoti Irratiara, ni Kaixo Scott naiz, hau da Euskal Herriko irrati hobena goazen, eta orain Parasmolet, no, Zibilito Recordsen Parasmol goazen. Y aunque sea invierno sigo teniendo calor. Suba hasta hoy, suba hasta hoy. Ya burbuja que sin mi llámate no more. Tú mi tramador, me quita el dolor. Y aunque sea invierno sigo teniendo calor. Suba hasta hoy, suba hasta hoy. Ya burbuja que sin mi llámate no more. Tú mi tramador, Euskal Gudariak, hori da Jonathan.
dena salduta da. Baby, abizau bakarrik, ta 5 minututan zuretzen nago de tranquiz. Gure artekoa dago trending, zure ondoan egon nahi dut beti. Baba jeusten ipurdi horrekin, larrutan basatita oean zurekin. Rom pom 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 pom, gero eta beroago, temperatura altuago. Hola ze gustora nago, zurekin banago dantzatzen, zuke eman pare bat trago. Lotzat bazaizu kentzen. Mia, es que Irune konbidatzea gati oso abesti polita da. Eta orain, Olboka, zer abestia nahi badazue. Olboka abestia deza. Atxaldiko ondartan, viéndote a ti. Ese bikini rojo que me gusta. Irune, Dame un toque azucín y me vas a dejar galdera cuando batut. llegue abril. Zure lagun, y para small lagun, no le esaten da. Dile de mandarme un mensaje para salir en mi zuzenean. Estoy entrevistando a artistas y musicales y si quiere poner su música y hablar de sus canciones, voy a estar haciendo entrevistas con musikariak. Eta zure musikaria entzuteko dugu elkarrekin eta galderak egingo dute ditut zuenekin ere bai. Joan den datorren astean la txama izango dira nire zuzenean. Goazen eta orain, etxepen Alboka. Euskate irratien, Euskal Herriko irrati kanala obena. Guazen! Zuri Irune. Gabon oizen modu ipini ritla egi. Guazen. Oh yeah. Linky back. Flow de millaninas, gaztianinas, baina buruz agorruari ja. Milita txekeatzen da berri joseatzen, enaz jazten karuna zure posa marrasten. De su versión hoy nace el más cabrón, esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera petardokin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezenak arrapano, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Una bitarri tragos en el jaizal, así que dale don dale, dale eli don dale. Wow, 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 zuziria piztudo, zuztiko txikianiko ebarrazko. Wow, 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 zuzitan aiterua datoz, maprenazten dalas jakintasunean da asko. Wow, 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 zuziria piztudo, zuztiko txikianiko ebarrazko. Wow, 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 zuzitan aiterua datoz, maprenazten dalas jakintasunean da asko. Afilaretan da. Oi, triskish. Afilaretan. Ez dut ulertu. Kalimotxo cerveza buruan puti vuelta. Triskish. Zea besti nahi duzu. Gaizkida. Zena gaizkida. Esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera petardokin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Chileno, Carlita. Este es verdad. Wow, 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 zuziria piztudo, zuztiko txikianiko ebarrazko. Wow, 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 zuzitan aiteru Horreta hemen. maprenazten dalas jakintasunean da asko. Wow, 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 zuziria piztudo, zuztiko txikianiko ebarrazko. Wow, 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 Hemen dago, ezta? Hemen. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Txepengo dugu, nora zoazu, jezalen parranda hau eserimos kortu. Gurekin beduzu, txiki urragu, azkal hostien niño kristona jolaiu. Txepengo dugu, nora zoazu, txepengo dugu. Aquelarre de Siribito Records. Joana, idea ona da. Ongi etorri. Txepengo dugu. Gosh, that is good. Jarraitu nazazue. Nik Scott naiz, eta Batuarra naiz, eta euskara ikasten ari naiz.
da Kaixo Scott Euskoti irratia. Zuzenean gaude. Eta orain esne beltzen kien manda. Guazen Euskoti irratia. Taxu, mira esker, Belen, ni jarraitze gatik. Iritzi bat zuretzat. Sumatzen zaitu faltan iluna heltzen, ta ilargia zerutik desaertzen. Ez zaizuen zuten oso altu dago volumen. Claudia, bai? Bai? Bestiago da nire hotza. Necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda? Talk to me, don't waste your chance. Talk to me, don't waste your chance. Y si ya tengo el agua que me da la lluvia, si conozco lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si entiendo lo que pasa cuando hay Obeto? fuego, si sabría lo Obeto que da pasa Claudia? cuando hay estrellas, si puedo vivir Váyala, como que están cae el ustedes. suelo, si no me falta la esperanza, gracias a la mañana, yo no necesito Oh, bakatu, mi esker. ¿Quién manda aquí? Pixka Obeto? ¿Quién manda aquí? Hau da Obeto orain? Nire hautza altuagoa da? Musika baino? Bai ala ez. Bai Obeto, oso ondo, mi esker, benetan. Ez dakit nire aldean zaila jakitea. Orain gehiago entzuten zaizu. Oso ondo, guazen! Ni Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz zergatik, euskaraz bizi nahi dut eta hau da nire kanala irratia kanala. Euskote irratia izena du. Bukatu da tximuena itxumutu gor, atzatu jendearekin ta izan bizkor. Onok agintzen du, Jarraitu nire zerrendan Spotifyen Kaixo Scott izena du. Eta jarraitu nazazu ez TikToken. Asko laguntzen dit. Joana, duela urtebete eta erdi hasi nintzen euskara ikasten. Akelarre Ziribitu Records. Baina atopean nago euskararekin. hemen, Fermin Muguruza, Lamara Rodriguez, eta Esnebeltza. Nork agintzen du, hemen eta hor, nork agintzen du, nork. Hori da, eta orain Ziribitu Recordsen akelare guazen. Kaixo Scotten, Euskoti irratien, zuzenien gaude, Euskal Herriko irratia hobena da, guazen! Gaua itzalita, dena hartuta ja guazen gora, izar baten bila, goian gabiltzala. Joana, jarraitu nazazu mesedez. Nire euskara ikasten laguntzeko. Akerrez bat bihurtzen nahi dela eta Zua biztuta lainate jarri tartin bildua Leno festa zena, akelarre bat da Autotune falta bino topea dakar Nintxe zuen dantza, herriko plazan Al borde del coma, pero dame pachara Rodeo, mezcla niñas y yo creo tocar rodeo ¿Quién es ese puto feo? Está obeto, el maquilla coge lento lota No creo, ahora es noche de perreo Pincha, fresco, no duro, noche te prende fuego Chos navete, no te
plazera daukat entzeritarrek euskara ikasten ari direnean. Mi esker Pablo hori esateagatik. Benetan, jarraitu nazazu, mesedez. Euskaraz bizi nahi dugu eta... Fiskalizazio. Antole dezagun zagarnotegi bat gure hortizan. Pablo? Hombre, ez nago. Batzen, onbidatu naute. Ander, mi esker partekatzea gatik nire zuzenean. Segutzen duzu Salvadorren eriotzen, abezet ez. Nola da beriro? Salvador. Okay, guys. Ni kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Duela urtebete eta erdia Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain, gauero zuzenien bat egiten ari naiz TikToken euskara ikastera zuenekin. Hau da nire kanala, hau da nire irratiko kanala. Eta euskarazko musikarekin ikasten ari naiz. Asko laguntzen dit. Eta bai, nire ustez bizitza laburra da horregatik atopean nago euskararekin. Asko gustatzen zait eta posten naiz. Eskerik asko etortzeagatik eta orain kantu eskaerak hartzen ari naiz. Guazen! Haren ezeizen herri baten arnaza. Oh yeah! Oiotik alzarazu, oraindik ez. Abestiak asko entzun behar du. Ditu. Bakatu ez dut ulertu. Nagoen. Elastic. Oh. Oh, guys. It keeps moving on me. Oh. Eriotzere. I don't know. Eriosha, mi esko. Eriosha. Salvadorren. Txori. Azten ari gara gauero txoriekin. Reala bezala. Eta nire kontuan bertsoa bat egin du. Dani, ongi etorri. Ikusiko da. Bai. Athletic Club bezala ere bai. Ikusiko gara Irune, mi esker etortzeagatik benetan. Posten naizue ikusteaz eta ezaguzteaz. Benetan, hemen nago gauero. Ongi etorri mesedez nire zuzeneara. Mundu berri mirari, ok? Ez ezagutzen, goazen. Mi esker Joana ni jarraitzea gatik lagun berria.
hori da haren ezeien herri baten arnasa. Oso abesti polita da, nik aixo Scott naiz. Hau da Euskote Irratia. Zuzenen gaude Euskal Herrien eta orain jarraitzen ari gara Mirarirekin. Mirarien mundu berria zuzenean. Guazen irizi bat. Gora Euskal musika Basque Country Fermadoz nago. Jarraitu nazazue. Hau da Euskal Herriko irratia onena. Benetan, onena da. Oiratzean, eguzkizpiak ikusten ez diraia da. Ta oraingoan, ilargia da nire maitale bakarra. Amitzaiztoak gauero burutik kendu nahian. Urduritasunak izardizpetetzen dit gorputz osoa. Biharamunean pentsatzen, zeruan izari eskorrak daude. Desio bat buruan, bizitza berri bat, mundu berri bat. Eguzkiak, ilargi berri bat piztuko du. Indartsua, izari eskorrak gainditu. Agian noizbait, norbaitek lapurtuko du berriro. Bitartean ilargiago. Zena besti nahi duzue Brigade Lokoaren. Besti nahi baduzue. Asiraia da, bide berria eta ustekapean. Pauso bat eman, tapa batean, hasi naiz korrika. ¡Qué suerte! Begira! Begietan, helmugarik ez duen norabidean. Biharamunean pintxatzen, zeruan izari eskorrak daude. Desio bat buruan, bizitza berri bat, mundu berri bat. Eguzkiak, ilargi berri bat piztuko du. Indartsua, abesti polita da. izari eskorrak gainditu. Eskaerak hartuta hartzen dituen irratiaren txanda da orain izenekuan, hori da. Ez da irrati benetan, kanala da. Mila esker eide. Ez. Barkatu. I should probably stop saying that. TikTokin irratia. TikTokin irratia da. Datoz korrika, Hobeto da. hasi daia da. Mila esker gomendatze egatik oso abesti polita da. Mirarien mundu berria. Only on Euskote Irratia. Jarraitzen ari gara Entol Sarmientorekin. Itzalizazu argia. Goazen Euskote Irratia. TikTokin irratia da. Irratia benetan ez da. Dantzatzen, gorputzak berotu arte. Gozamenean aurriritzi guztiak soberan daude. Eraman nazazu zurekin gauean Salbatu nazazu azken unean Erakutsi datzu zein den bidea Burua galtzen dugun bitartea Itzalizazu argia eta igo volumena Zutani hemen korapilatuta Zein bestia. Oroitzapena nahi badazue, iparraldeko dantzak ez. Zein bestia nahi badazue. Jari txikita zibi horreka den dela oso bonita da. Bestia ez. Horregatik bi kantu entzuten. Orain, gonbidatu zure lagun. Mentzue eman duzu. Urbildu zaitez nire gana Gaur ez dugu denbora galduko Erotu nahi dut zure alboan Penak
zaztu dantzan astean. Itzali zazu argia ta igo volumena, zutani hemen korapilatuta. Itzali zazu argia ta igo volumena, zutani bakarrik eta kantu hau ezurretan. Arazen poeta zure euskara, ondo aritzen zara izateko Baina benetan. Tira ez izan elitista lastana, nire euskalkian arituko gara barra Platin plomo Zein bestien. Euskaldun no juegas man jota fuego Irune, benetan, hemen zu hemen zure lagun eta nire zuzenean izan behar du zure musikarekin, zure musika buruz hitz egingo dugu. Hori da, jarraitu nazazue, mesede. ETS dupla. Zer nahi duzu orain, eta orain Euskote irratian gaude. Zuzenien gaude, ez dakit zer da hau, baina ez da ezer. Orain jarraitzen ari gara nor zeinekin haren eze. Hori da, ready to rock guys? I know I am, zergatik. Hau da Euskal Herriko irrati hobena da eta. Guazia. Luciéndose mi esker ni jarraitzeagatik benetan iritzi bat zuretzat. Iruni, zer abestia temotz, eta ez, Sarmientoen abestia da. Hau pia nahi zer moduz. Aspaldiko temazu ez da. Hau, ez ditu lertu, horaitzapenak beri horaitzapen. Kanto oso hona hau.
Bereiz ezinak, haren ezeien, bereiz ezinak, oso abesti polita da. Ni kaixo Scott naiz, musikaria naiz. Hau da nire kontua Spotifyen Scott Zuniga, abesti bat daukat euskeraz, Kostasuna izena du. Euskaraz ikasten ari naiz. No conozco nada de Oscar Punk, me encanta, buena banda, tiene NoFX, se me inspira aquí un poco de los Nikis. A dos nago Kiki, exactamente, NoFX es como un poco de NoFX. Euskote irratien Euskote irratien zuzenean dago Euskal Herrien, eta orain jarraitzen ari naiz Xavier Leterekin, hau da Salvadorren eriotzean, guazen. Lasai agua, guazen, polita da. Hori da, liderentzat. Orotan bihotz bera Oian bi azkenik jarraitzen gatik. Sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena Plazetako kantari Bakardadez josia Ez dut ezagutzen irunek, mi esker. Itzen lioa iruten Bere barnean irauten Oinazez ikasia Jarraitu nazazuen. Sígueme, por favor, Kike. Shifu, mesedes, jarraitu nazazu. Lauri, P, Penato, Ángel, Jon Ander Cuadrado. Jarraitu nazazu, mesedes. Kaixu muziposunez, nire bainiko, oste nahizu ikustiaz. Zer Iesetan joan intzana Aimar, kaixo, zer moduz? Gerati, polita, ez da? Dena ikusten entzuten ari gara, Euskote irratian. Dena entzuten ari gara. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, Iesetan joan intzana Oso abesti polita da. Bertso bat egin nahi dut. Mi esker. Eta orain jarraitzen ari gara. Hau, besti hau zuretzat eide Alaitz eta Maidaren 11 olako. Hau da, Euskoti irratia. Euskal Herriko irratio bena. TikToken bakarrik, guaze. Ados nago igune. Egon zara. Beinen aduz bat eta jortzuar bat kotxean zijoa zela. Laino lodikot eta zuri batek irentxumen zituen. Lainoetan lainoen omen. Txumenaren estu basunean hau esan omen zion. Hau
Opari eman, mesedez. Lan asko egiten dutzu. Zergatik ez. Opari eman. Euskal Herriko irrati hobena da. Opari eman. Partekatu nire zuzenean. Jarraitu nazazu, dena egiten. Herri guztietan daude xelebrakeriak, kontatzeko, kantatzeko xelebrakeriak. Herri guztietan daude xelebrakeriak, Mia esker. kontatzeko, kantatzeko. Mia esker partekatzi gati. Prado. Mia esker partekatzi. Irene. Iritzi bat zuretzat. Mia esker zergatik. Errikide ilustratua, nonik asiote zuen erdera batua. Errikide ilustratua, nonik asiote zuen erdera batua. Jur, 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 unai motel. Jur, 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 unai motel. Que hace una niebla que no llegue ni puta idea. Prado. Ondoloín, buenas noches. Gracias por venir, de verdad. Gracias por seguirme. Nos vemos. Kusiko gara. Aquí siempre tenés tu casa. Prados. Buenas noches, Prado. Irunen mia esker partekatzi gatik nire zuzenean. Hori da beti beste osoa Eiderentzat. Eider nire moderatzailea lehenengoa. Hori da mia esker zure lana Eider, beti hemen dago nirekin. Eta orain jarraitzen ari gara ganibeterekin, hau da ganibeten galdera guztiak. Eta zuzenean gaude, Euskoti Irratian. Lokatzetan igaro ditugu hainbat urte, gaur lehortuz bihar ere gaude blai. Gazteon eskutik ez para nola bestela, loratzeko banaka ez bagara gai. Uda berria, loratzen hasi da landatu den azia, gure bizitzeko berezia, apurtu atzolotu dituen esia, altxatu herria. Komunitate ona daukagu hemen.
eta zu hartuko parte. Ongi etorri benetan. Zergatik onartu ezarri dutena, zergatik ez bota sutara dena, mundu zarronen errautxetatik loratu badaiteke uda berria. Zergatik onartu ezarri dutena, zergatik ez bota sutara dena, mundu zarronen errautxetatik loratu badaiteke uda berria. Bai, baina etorkizunean agian euskalkia bat ikasteko dut, eta orain batuen erekin hasten ari naiz euskara ikasten. Salami, mi eskerrik jarraitze gatik salami, benetan. Hori da, galdera guztiak izan da gabineten abestia, eta orain jarraitzen ari naiz ez dut nahiekin lilen abestia. Guazen hau da, Euskote irratien, Euskal Herriko irratio bena da. Guazen, estatu bat barra naiz, eta euskara ikasten ari naiz. Nik izagizu dut eta idatzen dut euskalki batean eta igual bestetan. Lasai, ulertu dut, nongoa zara zu Irune? Zena euskalkia hitz egiten duzu. Ez etorri berriz mesedez, ez tozu itxetxin ez ebez, lehen ezen du nahi bai gauza galdatu Nafarroa hori da, nire abizenen Nafarroakoa da, Zúñiga da. Ontzune insta oso sobran korta da eze monotarik. Lehen dana alde daun zure kontran bebe, naiztanik ezingo zuaz berriz txortan ein. Uda gara izan eskapolitza da bizkostan, da zuri astutia. Zena bestia nahi duzu Lozano, zena besti. Util, zena? Jai, zeno zure zain. Lozano. Beste batzukin hobeto, ze ez do nahi berriro izan inon amore, espaldi Urtebete eta erdi daramatzat euskaltegian, benetan. Hasi nintzen zerorekin dola urtebete eta erdi. Oda nire bigarren ikasturte euskaltegian, baina topean nago. Bakian bizitzeko da listo, lentza linea, onda bingo, yeah. Tapitxuon, bida artista llamalo ez, enaz jarraitu nazazu mesedez irati. Zu irati, hau da zu? Irati? Zure bestia da irati? Lehengo ama, bigarren ama da gero behama, bera lehengua da azkana, bera bakarri lastana, bizitzeko arrazoi dana da zure drama gitxido da mitade nizua zesto nahi, basato sartu jai, zeno zure zain, erraza baina horrelakoa da bizitza. Ze esto nahi berriro izan inon amore, aspaldi emone bala nizuaz amore, naiztanik ez bota onguen beste lore, atzetizatoz gu batera maitxu ondoren. Zure bestia da, benetan? No, baina benetan, ez dakit. Benetan orduan horregatik galetu dut da dizu la txama nire zuzeni ezango zen atzo eta azkeratu du zure abestia. Vasco, alka, zer moduz. Ezango ziribiko ez rekorden zurekin hitz egiteko, bai. Beste irati baten da. Bueno,
zu irati oberena zara. Irati, mi eskeni jarraitzegatik, iritzi bat zuretzat. La Bayonnaise 64, iritzi bat zuretzat, merci d'être venu. Voilà. Errazada. Asko gustatzen zait. Alaba zaharrena naiz, janari zesta eskuan zerrategira bidean. Antana zegoela aztuta Iberutz bezala. Burbila. Oianetik datorren uholdeak irentzi nau. Zerrategiak hilen Iratzen MZ. Zer entzun nahi duzu? Irati MZ. Irati MZ. Ni eske zelako makoa. Irati, zer entzun nahi duzu? Batzen laguna. Aizea. Kentzazpiaren? Hori da, oso polita izan da, mia esker gomendatziegatik eta orai jarraitzen ari gara Kentzazpien aizearekin guazen. Euskoti irratien, Euskal Herriko irrati hobena. I'm not gonna ruin it, sorry guys. Ies egiten duzu Ta momentu baten galduta bakarrik Ustuta uzten nauzu Behar dutanetan ezin naiz babestu zure besoetan Bueno, Lagunak, benetan. Merci d'être venu. Rishkish. Bi. Egin gogor. Aritz. Mia eskani jarraitzeagatik. Merci d'être venu, les gars. C'est le plaisir de tourner les chansons pour vous en basque, de parler avec vous. Je sais que je parle pas en français souvent, mais ça fait plaisir de voir les gens du Nord venir dans le chat, dans mon Zuzenean. Euskaraz bizi nahi dugu. Eta hemen euskarazko beste hitz entzuten ari gara. Estatu batuarra naiz, euskaraz ikasten ari naiz, eta bai, posten naiz. Musikaria naiz, hau da nire kontua. Jarraitu nazazuen mesedez Spotifyan. Jarraitu nazazuen mesedez Instagraman. Instagram.com Kaixoskoten. Jarraitu nazazuen mesedez Spotifyan. Azten ari naiz Instagramen. Mesedez. Bideo asko YouTube.
Eta jarraitu nazazue hemen TikToken mesedez. Zer da? Zaiak? Bengore? Artista, taldea eta bestia mesedez ezaki. Irati, eman taldea eta bestia ezenak mesedez. Bai, hori da, eta orain jarraitzen ari gara Bengorekin. Zaiak izen edu bere bestiak. Guazen, nik aixuzkot naiz, iau da Euskoti irratia. Euskal Herriko irrati horrela. Holtza gainean oiuka dena paso delako azkar. Milaka momentu Zaiek hemendik ez ez, korrik hemendik gora, zerren bila juten, zaiek nun gauden. Zaiek nun gauden. Milaka momentu zaiek hemendik ez ez, korrik hemendik gora, zerren bila juten, zaiek nun gauden. Zaiek nun gauden. Rektorrat gozilla, zinelako ato. Hobeto zaudelako Lurrea begirada hori mautxa Zerua grisa Ostiko kagora begira ua Udena jasan berrin Lurrea begirada Milaka momentu zaiek hemendik ez ez Korrik hemendik gora Zerren bila juten Zaiek nun gauden. Zaiek nun gauden. Milaka momentu zaiek hemendik ez ez Korrik hemendik gora Zerren bila juten Zaiek nun gauden. Estatu batuarra naiz. Zaiek nun gauden. Zenbat bezarkada Ta zenbat malko Ez, estatu batuarra naiz. Lurrea begirada hori mautxa Zerua grisa Donostian bizinak, bai. Barkatu. Udena jasan berrin Lurrea begirada Mi esker dut. Donostian bizinak, bai. Barkatu. Milaka momentu zaiek hemendik ez ez Korrik hemendik gora Zerren bila juten Zaiek nun gauden. Zaiek nun gauden. Milaka momentu zaiek hemendik ez ez Korrik hemendik gora Zerren bila juten Zaiek nun gauden. Zaiek nun gauden. Hori da, eta orain Raimundo el Castañero txori bat guazen oso polita izan da Zaieken bestia guazen. Bueno, txori. No. Fandango nasty? Ez. Txori? Amatxo gaur nahi dut fandango No. Que vengo con Abesti todo polita da. Fandango nasty da. Que nos pille bailando Guazen! Cookie bat nahi du. Depositoa ezin bete Egunero Osoa lanean dago. txitoak zarete Ding-dong, llega su Guazen. paquete Beste txollo bat interneten Zuek txardazkak zarete
por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau pikete. Cubate y tapete, este burudo, gastando billete. Vámonos de lío, chuti, salto ta jauzi. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi Hobeto da, Eider, barkatu. Hobeto ala ez. Ez dut kontrolatzen. Mundua pikutara doa, oh shit. Toda la peña tomando pastis. Gazteria ez dao happy. Mama, I need some zazpi jauzi. Ah, bai. Zua itxardazkak zarete. Hobeto da? Hemen? Zein moduz hemen? Hobeto? Kuki, tristea! Hobeto ala ez? Antzeko da? Antzeko da ala ez? Edo hobeto? Bueno. Ondo. Y esker. Hori da, eta orain jarraitzen ari gara, Niko Etxarterekin Euskal Rock'n'Roll goazen Euskoti irratian. Esquad, Rocky, Rudy! Esquad, Rocky, Rudy. Izan gira Euskal Herri rock'n'roll. Izan gira Euskal Herri rock'n'roll. Izan gira Euskal Herri rock'n'roll. Gaia heltu denin adiskidiekin jurten gela bezala. Gaia heltu denin adiskidiekin jurten. Iparraldekoak dira? Iparraldekoak dira? Haupa, zuaitz, bi bihotza. Nora zara? Mila esker etortzeagatik jarraitu nazazue. Estatu batuarra naiz. Hauda Euskoti irratia. Euskaraz bizi nahi dugu eta euskarazko musika entzuten ari gara. Euskara ikasten ari naiz, euskarako musikarekin. Bihotzak, mi azkeni jarraitzeagatik. Bai, frantsesez jaiotzen ustez, bai. Polita da. Lagunak, mila esker benetan etortzeagatik. Nire bihotza osoarekin. Kaixo Scott naiz, jarraitu nazazuen mesedez, gauero zuzenien bat egiten ari naiz euskara ikastera zuenekin. Eta orain joan behar dut, lu egitera. No, bez, pixka bat nekatuta nago, baina normala da ez da zer. Mila esker benetan etortzeagatik entzun kalera libertad. Bada garai bai. Baina benetan, etorri bihar, gauero hemen nago, zure plazeren zat, musu bat, besarkada ondia bat, ondo loin, Palestina askatuta, eta amaitasuna zuentzat mila esker.
Bihar arte, eskerrik asko Eider, beti bezala, mi esker nire lagunak VM, Bihotzak, Lauri, Xifupe, Benato, zer gehiago, Igor, Irrati, Eider, nor gehiago, denak, mila esker, Irune, mila esker etortzeagatik, beti bezala. Orain joan behar dut, baina ikusiko gara bihar. Bihar arte, mila esker eta Gabon eta augur. Agur. Charlotte, merci beaucoup, Charlotte. Agur. Ikusiko gara bihar arte. Bihar arte. Gabon, VM, Gabon. Bye bye.